hirietara bultzatu ondoan, afera azalduzi. Laugarren irakurketa publikoa gaur hendaiako mediatekan eun Zalekin, aldi aldiuntan boga-boga itxaro bordaren liburua irakurri dute. Bakotxak bi hori alde irakurtzen du, no? hori korrikan bezala, batak besteak bere moldean lekukoa pasatzen dio ondoko hari, aski, eh, harri, eta aski harri garria da, horren ikustea, hunkigarria ere bai. Justuki, zuk molde batez idatzi duzu eta zure moldean irakurtzen duzu ere, baina nentzuten dituzularik bertzeak, zer sentitzen duzu, hor bada, askatasuna, libroa? Bai, askatasuna ondia bada, eta gainerat horartzen mundua anitza dela, eta euskal mundua ere anitza dela, eta norberak baduela bere irakurtzeko moldea, Bestearen, beste norbaiten tekstua bere ganatzeko molde propio bat baduela boga bogaren irakurketa publikoak aintzina segitzen du, orotarat bederatzi oren, ogoita amar mila segundu baino gehiagotan literatura nagusi, hemen txe endaian, bainan zertarako zuzen. Ba ez dut oso argi ze eh, garrantzia duten horrelako antolakuntzek. Ez dut ikusten eh, izugarrizko eragina dutenik ala ere, nik badazpadan parte hartzen dut beti. Iruitzen baitzait, E, berez asmo honeko gauza da dela. Harremanak egiteko eta urtez urte zurte sendotzen duen ekimen ba du, uh, bat aldetik, oso interesgarria atxe bat ez dut. du hurbiltasun bat irako eta idazleak gu beti uh, gure esokoetan egiralanean uh, etxeko gela harik uh, eta, eta hor badugu aukera uh, bat bezala jendean gana joatiko, eta jendeak gure gana tenturzeko bere noahak egiten dauzkute zuzenean, uh, eh, onak, berdin du, uh, eh, mintzo gira literaturaren eh, inguruan, eta eta itzakion bada, hala, trokatzeko, eta bai, nik begionez ikusten ditut, uh, ekitaldiak. Itxaro pozik gaur lanean ari da beti, orain poesia bilduma bat prestatzen ari da, hau ere gai egokia gabe, gaur bezalako beteratzioreneko irakurketa publikoa egiteko endaiakoak elarre elkartearen eskutik. Auzo eta gidaria suertatu zitzaidan gizon